Felipe Juaristi Azkoitian jaio zen 1957. Urtean. Gaztetako ikasketak burutu eta Donostiara jo zuen. Han, kazetaritza eta soziologiako ikasketak egin zituen. Mila bederatzireun eta 1985ean, 28 urte zituela, Denbora, Nostalgia, liburua eman zuen argitara. Bi urte geroago, 1987ean, Hiriaren melankolia poema liburuak ikusi zuen argia. Bi liburuei euskaraz idatzitako olerkientzako kritika sari bana eman zioten. Idazle nekaezina dugu Juaristi. Etengabe aritzen da idazten eta argitaratzen. Denetarik egiten du, bai literatur kritika, egunkarietako artikuluak, saiakerak. Literaturaren inguruan mugitzen den oro interesatzen zaio. Alberdania argitaletxe berriaren sortzaileetako bat dugu. Felipe Juaristiren poemak esperientziaren poemagintza deitu izan den mugimenduaren barruan koka ditzakegu. Poetak egunerokotasunaren hausnarketatik sortu eta maila unibertsalago batera zabaltzen ditu bere poemak. Ezin uka daiteke Juaristiren poemagintzaren arrastoak erromantizismo berri batera garamatzala. Juaristi joera ezkor eta etxiko poeta da. Bere obran aski garbi nabarmentzen da bizitzaz eta munduaz Juaristik duen ikuspegi beltza. Inork ez du bere baitarik ies egiten. Gure mundua da gugandik alde egiten duena. Inkonstiente kolektiboa den Atlantida ahantzi horren bila. Denbora, Nostalgia liburuan agertzen den hitzaurrean, Felipe Juaristik berak esaten digu zer nolako poesia gustatuko litzaiokeen egitea. Hiru hitzetan azaltzen du. Gustatuko litzaidake poesia apala, sentsuala eta burutsua egitea.